Hemen euskarazko edabide ez publikotako hainbat eta hainbat ordezkari bildu gara, gutxi batzuk geratu gara mailan ez gara jartzen, eta gure asmoa izango litzake elkarrekin partekatu dugun gogoeta bat zuei helaraztea, eta hemendik aurrera ere elkarrekin egin nahi dugun bidearen barri emon da hori gizarteratzea. Esatea, hemendik gora euskarazko edabide bagarela, prentsa, ibargia, telebista eta interneten lanean ari direnak. Eta, edabide hauen baitan, azpimarratu nahiko genuke zenbait datu. Alde batetik, edabide hon lantzaletan 700 lagun, 700 gora lagun ari direla lanean. Lagunen gana heltzen direla euskarazko edabideak. Azpimarratu nahi dugu baita ere, sektore honek jasotzen dituen laguntza publikotatik zati handi bat bueltatzen zaiola gizarteari. Eta ariketa horretan, jarri gabe geunden, egia esan azpimarratzeko kopuruak dira izatutakoak. Horretan, hurrengo asteetan, instituzio nagusienetako eta alderdi politikoetako ordezkariekin elkartzeko asmoa dugula adierazi nahi dugu, eta gestiotan hasiko garela harremanez bideratzeko momentuetatik aurrera. Bilera hauetan, sektorearen berri zuzenean eman eta politika aldaketarako proposamenak lantzea izango litzake helburua. Bilera hauek, otsailak 10 bitartean egiteko asmoz ari gara lanean, eta bilera horiek egin ondoren, gure asmoa izango litzake, horien ondorioak ere zuei helaraztea.